Ongi etorriak osasuntsu eta pozikeko beste programa batera. Gaurkoan begien osasunari buruz arituko gara. Eta horretarako medikua den Irati Ruiz dugu gurekin platoan. Kaixo Irati. Kaixo Itxaso. Beraz, begien osasuna. Bai? Bueno, zu zara okulista, anestesista baizik. Ez naiz oftalmologoa, baino... Baina, hitz egingo dugu pixkat honetaz. Orain gainera pantailekin, etxeko lan digitala... Bagaude pantailekin nahikotxo, egunerokotasunean, eta horrek ere eragina dauka, begien osasunan. Egon beharko ginatekeena, baina askoz ere gehiago gaude, bai. Eta gomendatzen da, hainbeste ordu egotea pantailari begira, ze azkenean begiak nekatzen dira, begirada lausotzen da, eta horrek azkenean kalteak bakarrik ekartzen ditu gure begien osasunerako. Eta zer hartu beharko genituzke orduan atsedenak, pantaila atsedenak? Batzutan bukatzen dugu telelana eta guaz mugikorrarekin atsedena hartzera orduan. Hori bada egin dezakegun okerrena. Ze azkenean pantaila aurrean ordu asko pasatzen ditugunean begiek esaten digute gelditu behar garela. Zein da gomendatzen dutena? Badago arau edo, arau moduko bat badela 20 araua. Zer esan nahi du horrek? 20 minuturo, 20 segunduz, 20 oin, baina, 6 metrotara dagoen zerbait distantzian, distantzian dagoen zerbaiteri begiratzea 20 segunduz. Eta horrekin gure begirada, ze azkenean oso distantzia txikian dagoen zerbaiti begiratzen badiogu denbora askoz, begiak nekatzen dira ez. Eta gomendatzen dute hori, 20 araua edo. 20 minutuz, 20 minuturo, 20 segunduz, 20 oin edo 6 metrora dagoen distantziara dagoen zerbaiti begiratzea. Begira, praktikan jarriko dut ez nuen ezagutzen. Bai, enik ez da. Baina, interesgarria, bai. Niri, ni argi daukat, nire begiak berak egin zutela unibertsitatean hasi nintzenean, eta gehiengoa ziren hori ordenagailuan egin behar genituen lanak, irakurketak, hauta beste, eta hori izan zen, hor hartu dituen lehenengo betaurrekoak. Bai, azkenean distantzia gutxiko objektuei begira ordu asko pasaz gero, batez ere miopia deitzen dena, suposatzen dut miopia zarela ez, eta geroz eta gehiago kostatzen zaizula gauza batzuk irakurtzea, hori, miopia bezalako gaixotasunak, areagotzen dira, ez? Gero ere, gomendatzen dira A vitaminan aberatsak diren elikagaiak jatea gauza hauek ekiditeko, guztiok ezagutzen dugun azenaria. Azenaria, beti, ez? Amak esan dizu beti, ez? Azenaria. Azenaria, begira, bai. Eta gero ere gomendatzen dira hosto berdeko barazkia jatea, omega-3 azidoetan aberatsak diren elikagaiak ere jatea oso gomendagarria da begien osasunerako. Hori da. Eta gero horretaz aparte, ze beste gauza egin ditzazke? Adibidez, azterketak eta hain garrantzitsuak dira? Urtero egin beharko genituzke edo ez? Depende, bai. Gomendagarria da azterketak egitea eta ez bakarrik helduak garenean, txikiak garenetik hastea gomendagarria da. Zergatik badaude haurtzaroan hasten diren begien gaixotasun asko. Gaixotasunak ez, baina, gaixotasunak ez. Eta gazteak garenetik hasi beharko ginateke gutxienez 2 urtean behin errebisioren bat egiten, ez? Eta gero gaixotasunen bat baldin baduzu edo arrisku faktoreren bat baldin baduzu, diabetesa bezalako arrisku faktore bat, bai gomendagarria dela urtean behin egitea errebisio hauek, ez? Eta ze zeinen daude jakiteko hori gure bista pixkat txartzen ari dela edo behar dugula pixkat begiratu? Bista lausotzen baldin bazaigu edo bikoitz ikusten baldin badugu, horrelako gauzek esaten digute kontuz, zer egin beharko zenuke zure bistaren inguruan, ez? Edo urrunetik edo hurbiletik geroz eta okerrago ikusten baldin badugu, buruko mina hasten baldin bazaigu, ez? Denbora asko pasa ondoren zerbaiti begira, horrelakoek ohartarazten gaute zer egin behar dugula bistaren inguruan, ez? Eta gero ere oso garrantzitsua da begiak eguzki izpietatik babestea ere. Hori da, ez da bakarrik ongi ikusteko betorreko, baizik eta eguzkitik ere babesteko
behar ditugu betaurreko onak. Ba, eguzkiak azkenean dauzka ultravioleta izpiak, ez? Eta horietaz babestu behar gara, eta ez edo zein betaurrekorekin. Betaurrekoak izan behar dira onak, UV 400 edo ultravioleta izpien 100% hartzen duten betaurrekoak erabiltzea gomendagarria da. Ez bakarrik adibidez sartzen baldin bagara denda batean eta betaurreko batzuk gustoko baldin baditugu, ez gara bakarrik fijatu behar kanpoko itxuran, ez? Onak izan behar dira betaurreko horiek, ze bestela zute zer egiten. Eta kaltegarriagoak izan daitezke gure bestelatzat. Bai. Bai, batzutan ez hori mitikoa da, ez? Igual gazteagotan edo ez kontuan hartzea, betaurrekoak gustuko ditut eta edonon hartzea, ez? Igual optika batean edo hobeda horietakoak hartzea, ez? Batzutan, hori da. Batzutan leku ez fidagarrietan agertzen dira, ez? UV ez dakiz zer, baina ze puntutan arte eta fidagarria hori, ez? Gauza horiek oso ongi begiratu behar dira, eta optika edo farmazietan gauza horiek erostea gomendagarriena da. Bueno, jarraituko ditugu aholku horiek, ez? Ez dakit zerbait utzi dugu, nik uste ja egin dugula repaso nahiko txua, ez? Pantailen kontrola, eguzkiarena, gero baita ere zanahoria jatea, espinakak ere, denetarik. Amak esaten duen bezala, hori da. zenario jan. Eske, gurasoek arrazoi dute, kaso egin behar diegu. Hori da. Mila eske irati eta hurrengora arte. Hurrengora arte, itxasa. Superelikagaiak edo elikagai nutrientez beteak dira eta osasunaren prebentzioan funtsezko rola jokatzen dute. Elikagai hauek ohiko elikagai batzukin alderatuta nutriente eta antioxidatzaile ugari dituzte eta horrek hainbat onura ekartzen du. Osasunaren defentsa hobetzen dute. Superelikagaiak hala nola berde lehorrak, frutak, fruitu lehorrak, haziak eta arrainak antioxidatzaileak, vitaminak eta mineralak eskaintzen dituzte. Gorputza babesten duten eta gaixotasun kronikoak prebenitzen laguntzen duten elikagaiak. Hidratatzea eta hesteen funtzionamendua hobetzen dute, elikagai hauek zuntza eta ur eduki handiak dituzte, eta horrek digestio erraisten du eta hesteen osasuna zaintzen laguntzen du. Inflamazioa murrizten dute. Superelikagai batzuk hala nola kurkumak antiinflamatorioa naturalak dira eta horrek giltzurrunetako edo artikulazioetako mina eta onazeta tensioa murrizten laguntzen du. Adibidez, naranja, frambuesa, eskarola edo antioxidatzaile aberatsak dituen kalea superelikagai arruntak dira eta horiek eguneroko elikagai plangintza batean sartzea lagungarri izan daiteke osasunaren prebentzioan. Superelikagaiak eguneroko elikadura ohituretan txertatzea funtsezkoa da osasuna babesteko eta gaixotasunak prebenitzeko. Oraikoan hitz egin behar dugu dieta egokiaren eta bizitza luzearen arteko harremanetaz. Eta nola elikagai zehatz batzuek lagun dezaketen bizitza luzatzen eta osasuntsuago bizitzen. Zein elikagai mota laguntzen dute bizitza luzera handitzen eta osasuna hobetzen? Bueno, alde batetik ditugu barazki eta frutu freskoak. Antioxidatzaile eta zuntz ugari dituzte. Minbizia eta gaixotasun kronikoak saihesten laguntzen dutenak. Gero zereal integralak ditugu. Hauek bihotz osasuntxua eta digestioa egiten laguntzen dute. Gero leguminosak baditugu edo lekaleak. Proteina onak eta zuntza zaintzen ematen digute. Kolesterol maila murrizten laguntzen dutelarik. Gero arrain urdinak, antxoak, izokinak, sardinak eta bar bezala. Hauek omega 3 aberatsak dira eta garunaren eta bihotzaren osasunean laguntzen digute. Oliboa extra virgina, gantz onak eta antioxidatzaileak ditu. Eta frutuidorrak eta haziak, vitamina, mineral eta gantz onak ematen dizkigute. Nola laguntzen du dieta orekatu batek eta anitzak bizitza luzeran? Bueno, dieta anitzak eta orekatuek elikagai guztien onurak jasotzea laguntzen digute eta honela nutrizio gabeziak saihesten ditugu.
Barietate handiak antioxidatzailetan, vitamina eta mineral desberdinak eskaintzen digute, sistema immunea edo defentsa sistema indartzen laguntzen dutenak. Gainera, dieta orekatu gorputz pisu egokia mantentzen laguntzen du, gaixotasun kronikoak prebenitzen ditu eta biziluzera handitzen du. Zein nutriente dira garrantzitsuak hobetu behar ditugunak gure osasun on baterako? Bueno, kaltzioa eta D vitamina, hezurren osasuna mantentzen laguntzen dutelako, proteinak, muskulu masa mantentzen eta indartsu edukitzen laguntzen digutelako, antioxidatzaileak, vitamina C, vitamina E eta beta-karotenoak bezala, hauek zahartze prozesua moteldu eta zelulen kaltea murrizten dute. Omega 3 koipeak garunaren funtzioa babesten dute eta hantura gutxitzen dizkigute. Eta gero zuntza, digestioa erregulatzeko eta kolesterola kontrolatzeko. Amaitzeko, erran, bizitza luzera luzatzeko giltzarriak dietan eta ohituretan daudela. Elikagaian hitz eta osasuntsuak kontsumituz, bizi estilo aktiboa mantenduz, bizi luzera hau lortu dezakegu. Deadlift edo peso muerto. Ariketa hau, bi modutan egin daiteke. Peso muerto deadlift konbentzionala eta sumo deadlift. Biak dira oso egokiak eta konpetizioan erabiltzen dira biak, batez ere sumo konpetizioan. Eta bakoitzaren minak eta mobilidadearen arabera bat izango da egokiagoa edo bestea. Peso muerto konbentzionala izango zen hankak aldaka baina pixka bat zabalagoa ipini eta eskuak kanpotik ipiniko ditugu. Jarriko gara postura honetan, saiatuko gara ipurdia, aldaka, belauna eta sorbaldeen artean egotea, ez hemen behian eta ez hemen goian. Hor, hemen ingo dugu orain pixka bat zatuko gara barra zatitzen, konektatzeko dorsala, eta hemen ingo dugu mugimendu batean gora egin. Barrarekin izango zen. Jarriko ditugu, barra jarriko dugu kordoia jongo ziren lekuan, hor, kordoien gainean, bilatuko dugu barraren bila jongo gara, orain ingo dugu sorbaldak aktibatu ondo hor, eta dorsalak, begirada pixka aurrera, eta orain blokean igoko gara. Blokean, eta ahalik eta barra beti iraban gorputzari itxasita, iztarrei itxasita, belaunari itxasita eta tibiai itxasita. Arazo edo errore komunena izan da lehenengo aldaka igotzea eta gero gorputza. Eta izango zen dena batera egitea. Hemendik, gora en bloke, eta bukatu hor. Lehen esan duguna sumo variantea, izango zen gauza bera, baina izango zen hankak irekitagoa, oin puntak ere irekita, eta helduko gu barra eskuak barrutik eramaten ditugula. Hola izango zen, belaunak beti jongo dira bigarren bihatzaren alineatuta, horrela. Postura honetan gertatzen dena da, daukagu lasten garela puntu batetik goragoa, eta orduan bizkarrak gutxiago sufritu egiten du, eta gainera gihar gehiago implikatzen dugu mugimenduan, sartzen dugu ere aduktoreak, eta orduan erraztu egiten du mugimendua. Horregatik erabiltzen da asko konpetizioan. Gauza bere izango zen. Ondo ipini, hor, barrutik, zuzen, eta orain, gora. Hop, eta beti, barra, gorputzari itxasita. Presioak kentzeko gure lumbarrari. Pare bat ariketa martxa patroiak lantzeko egingo ditugu. Lehendabizikoa paretanen aurka egingo dugu, eta erraz. Bakarrik gogoratu behar dugu nola ibiltzen garen
egunerokoan. Eskua eta hanka aurkakoak eta horrela ibiltzen gara edo ibili beharko ginake. Horretarako, pareta erabiliko dugu gorputza zuzen jarrita, ezkerreko atzeko hanka adibidez, eta eskuineko eskua. Eta mugimenduak egingo ditugu kontrako esku eta hankarekin, oreka galdu gabe. Horrela, bi hankekin. Hamar aldiz gutxienez. Gero, hau ibiltzerakoan gogoratzeko da eta. Zeren askotan, egunerokoan ikusten dugu jende asko, ez duela ez da besoak mugitzen, ez da hankak parekatuak mugitzen ez da ere. Oraingo ariketan, ere bai, ibiltzeko patroiak landuko ditugu. Erabil dezakegu olakoa edo zein elastiko daukagun etxean. Orduan, berriz ere, gure ibiltzeko patroiak gogoratuko ditugu, eta esku eta hanka ezberdinak erabilituko ditugu. Adibidez, eskuineko eskua eta ezkerreko hanka. Eta pauso bat emango dugu aurrera eskuineko hankarekin, ezkerreko hankarekin, eskuineko eskuarekin, eta begiratu nola nire eskuineko hanka ere pixka bat altzatzen da mugimendu edo oinaren mugimendu guztia probesteko. Eta atzera egingo dugu berriz ere. Gorputzaren rotazio osoa erabilita. Horrela, bi eskuekin, eskuinarekin eta ezkerreko hankarekin, eta alderantziz ere bai. Zer da laguntza eskatzea? Laguntza eskatzea da lagun bati, familiar bati, esatea egoera batekin ezin dudala. Profesional batengana jotzea eta eskatzea baliabide batzuk egoera bati aurre egiteko nik ditudanak nahikoak ez direlako. Eta noiz eskatu behar da laguntza hori. Ikusten dugunean gure kabuz hori lortzeko zailtasun handiak ditugula. Eragiten duenean gure bizitzan zuzenean. Ikusi dugulako harreman asko galdu ditudala. Edo ikusten dudalako daramadala urte bat gaizki lo egiten. Ikusi dudalako ez dudala nire burua maite eta ez dakit nola eman buelta horri. Ikusten dudalako isolatu egin naizela pila bat. Edo obsesiboki nagoela denbora guztian gauzak pentsatzen eta egiten. Batez ere ikusten dugunean oso desoreka handia daukagula emozionalki, psikologikoki, edo inkluso ikusten dugula gure burua beti nekatuta eta ez dago arrazoi bat fisikoa horretarako, eta horrek guztiak daukala interferentzia handia gure bizitzan, orduan eskatu behar dugu laguntza. Eta jakin behar dugu nora jo. Jakin behar dugu ze profesionalek daukaten titulazio egokia, baliabide egokiak, zeinek egiten duen bere lana ongi. Jakin behar dugu, medikuaren gana jo behar dugula, gertatzen zaizkigunean, fisikoki dauzkagun arazoak, psikologikoak baldin badira, psikologaren gana jo behar dugula. Eta arreta handia izan behar dugula ere bai, aukeratzen ditugun profesionalekin, arretarik egokiena jasotzeko haiengandik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.